bueno, fixeta zain nengoen. Ai, barkatu. Bale, lasai. Vale, seitxun. Bai, txalo egin dut, eta Goazen. airean gaude. Calimocho cerveza, buruan puti vuelta. Etxetik irten eta etzinator de vuelta. Zeruan atazko gainetik txiri vuelta. Goizeko 10:42 minutu eta aurkezpenean esan bezala gaurkoan sustatuko lagunekin bat egingo genuela esan dugu eta alaxe da. Luisio Fernandez prest dugu. Egunon, Luisio. Egunon, Zer moduz? bueno, gaur etxeko gelatik, hemen, Ados. kopin eta armario eta guzti. Bueno, Twitchetik ikusten gaituzten entzat. hori da. Behintzat, Gogoratuko baina, dugu Twitch bidez ikusteko aukera dagoela, irrati Sustatuko bidez. kanalean, bai, hala da. Hori da. Bueno, Luisio, zer moduz ondo? Bai, asteburu luzea eduki genuen, batzuk behintzat, zubi eduki genueno, baina guk egunero albistea publikatzen, hala jarraitzen dugu. Hori da, bueno, ikusi dugu, gauza pilo bat partekatu dituzue, gauzak badaude, mugimendua badago, eta, bueno, nundikan hasiko gara? Bueno, pues, Egunerokotasunarekin edo... bai, albiste bat atera genuen lotura egiten duena gazan gertatzen ari Vale. denarekin, egunerokotasun terrible horrekin, gerra horrekin, atentzioa deitu zidan, editore bezala, ikustea nola, bueno, gero gauzatu ez gauza bat, baina Gazako iparraldeko zonalde oso bat, milioi bat pertsona bizidian zonalde oso bat, ebakuatzeko agindu zuen Israelgo armadak, han zerbait erratuko zelakoa, bai basio bat, edo hori oin jala astebete izan zen, eta zabaldu zuten hori besteak beste airetik bidalita botatako esku horriekin. Eta horrek gogoratu zidan, eta Wikipedian badagoela gordeta, 1937an gazteleraz eta euskeraz zabaldu zen esku horri batekin. Eta izan zen, Espainiako Gerra Zibilaren barruan, Bizkaiko frentean erasoan ari zen Emilio Mola generalaren indarrek, berak sinatutako dokumentu bat zabaldu zuten, orduko euskararen eta, bueno, arautu gabeko hizkuntza batean, baina ondo ulertzeko moduan, eta horren konparazioa egin genuen, azkaneko deia zan, Espainiako nortean bai, espainolez bialdetatik zegoen idatzita, baina euskarazkoa ere ondo ulertzen zan. Inor hil ez badozue eta daukozu esan armak itxi eta gugana etortzen bazarien zuen bizitza eta ondasunak gordeko dugu zuentzan oker barik. Honela gaur berian egiten badozue, Bizkai guztia desegin edo apurtuko dut, guda edo gerrako fabriketatik hasirik. Jakin egizue, ziur egiteko oso gertatuta nagoala, bihar diran gauza guztiak eskuetan daukedazta. Orduan, eta mehatxu hau bete egintzan. Handikan egun batzuetara, izan zan, zibilen kontrako bombardaketen hasiera, Durangon hasi zan, martxoaren 31an, 1937an, Molak eukizituen kolaboratzaileak beste armada batzutakoa, Durango bombardatu zuen aireko armada italiar fascistak, eta gero Gernika badakigu bombardatu zuten alemanek, ez? Baina, bueno, Espainiako ejerzito matxinatu frankistaren izenean ari ziren, eta General Mola dago sinatuta gainera dokumentu hau, eta, bueno, sustatun atara genuen, eta Wikipedian dago, gordeta, ez daukagola resoluzio bat irudiak oso handia, baina, bueno, testua... Baina antzematen da, irakurri daiteke. Eta egian gertatu zen gauza bat da. Molaren mehatxua bihurtu zen, bueno, Israelek segitzen du bomba botatzen, ez? Baina papelean bertan ikusten da, nik kazetari bat ikusten, papelean bertan ikusten da mapa bat, mugitu zaitezte hemendik bestera, hori ulertzen da, gero gainerako arabieraz dago,
baina ez da gertatu oraingoz zona espezifik, aidia bomba botatzen denean. Hori da, Eta bai. orduan, ez dakit, benetako papel bazan hau, edo zer egin nahi duten. Bai, helburua Hori zein zen edo. 24 ordu edo ospital bat bombarkatu zuten, eta Bai, bai. zonalde ustez ebakuatzeko agindu zuten zonalde horretan dago, baina hegoaldeko ospital batzuak ere kaltetu dituzte, bidean zijoaztenak ere bai, bueno. Bai. Wikipedian esplikatzen da hau informazioa baino gerra psikologikoa dela. Hmm. Beldurra sartzea zibilei, horretarako banatzen dira esku horri horiek, eta bueno, ez da taktika berria ikusten dugun bezala. Pues horixe, sustatu Hori nire da. kontatua. 2023an eta teknika eta antzekoak erabiltzen Bai, dituzte. bombai, oraindik eta bombai garriagoak dituzte segurazki, segurazki ez seguru. Garai hartakoak, bai. Bueno, gaurkotasunarekin hasi dugu, gaurkoan tarte hau, programa hau, eta nondikan jarraituko dugu? Bai, ze oinala bi egun beste albiste bat, bueno, epaileak eta euskara. Honen zerrenda luze bat, zuek ere beste programa batzuetan ere jasoko zenuten, eta bueno, azkenengo hau izan da, esango dut, EAEko justizia auzitegi nagusia. Bueno, gainera, suposatzen da, hemen erkidego autonomo honen egituretan dagoen bai, aurrera pausak emateko euskal epaile batzuk dirala, eta legez kanpokoak dirala edo zuzendu behar dirala, udal legearen apuntu batzuk. Eta hoien errepaso egin dugu. Gara, udal legearen testura, euskarazko testura, eta, bueno, pues errepasoa, eta disparate, debekatuta dago lehen hitza euskaraz arautzea. Adibidez. Telefonoz udal batek erantzun dezake euskeraz edo gaztelaniaz. Bai. Eta gero gainera herritarrarekin hizkuntza batean edo bestean jarduna izan dezake, bai. Baina lehen hitza euskaraz izango dela ziurtatzen duen arau bat? Ez, hori diskriminatzailea da. Eta badakigu hori dela moduetako bat, hasi ez gaitezen beti erderara pasatzen, ezta? Norbait deitzen duzunean, badaki euskaraz jarraituko dut, ez? Administrazioekin beti harremana eztenean erreza, ezta? Herritarra arruntarentzako zuzentze zara, premia daukazulako, ez dakizu, bueno, pues berdin dio. Hori lehez kanpokoa da. Eta honek badu ez bakarrik telefonoz, baizik eta zehazten da, bueno, beste bide batzuetatik egindako komunikazioa. Bai, gailu automatikoa. Bai, bozgorailu batzuetatik, edo nik ulertzen dut internetetik ere, hala izango litzatekeela. Eta honek, arreta ditzen dit, ze, bueno, sustatu egiten duen enpresa bezeroak baditu, udal batzuk, eta halako batean badago lehen horria euskaraz eskaintzekoa. Klikatzen duzu Eskoriatzako udala, eta lehen horria adibidez euskaraz emango dizu. Hau konfiguratu egin daiteke. Konfiguratu daiteke, lehen horria izan dadila beti euskaraz, edo izan dadila segun eta erabiltzailearen konfigurazioa. Baina badakigu ere jakin, euskaldun asko konfigurazioa ez daukagula, ez da euskaraz jardun. Bai, hori landu dugu. Bai. Ez daukagula ordenagailua euskaraz konfiguratuta, eta orduan, usten badugu erabiltzailearen erabaki teorikoa, erabaki bat ez dana, baizik eta ez gara sartzen tripa horietan, lehen hitza Eskoriatzako udalak eman diezazuke, erderaz. Baina orduan, konfiguratuta dago lehen hitza euskaraz emateko beti. Baina, normalean, udal guztie daukate erderazko bertsio bat ere, bai, Euskal Herrian, hori horretan ez dago zer. Baina hori ere lehez kanpoko izango zen. Pentsa, Eta, bueno... Bai, hogeita zuek artikuluak aipatu dituzue, batzuk aukeratu dituzue, horren... Eta batean ikusi du gauza bitxi bat, bai. Epaileek ezabatu duten, eta junitzen testura, eta ulertzen ez, baina zer dauka, zazpi puntu, ez dakit, zehaztuta dago, testua, atzo publikatu denen. Eta kontua da, euskarazkoan ez dagoela hizkuntzaren aipurik, ez dakit harremanetan euskaraz eta tal, baina gaztelaniazkoan bai, orduan, boletin ofizialean, EHA izeneko boletin ofiziala da, Jaurlaritzaren eta Legebiltzarraren
zeak, legeak eta proiektuak Bai. eta argitaratzen dituena, eta desberdin dago euskarazko bertsioa eta gaztelaniazkoa. Ah, Beste modutan gaztelaniazkoa ezabatu dute, claro. Ze irakurreko zuten ba, ez? Ze irakurreko pentsa, zuten ba. Bueno, Ez zuten mira. euskarazko irakurriko, baina, bueno, errore bat zegoen, baina, bueno, berdin da. Errore ala ez, gu legez kanpo. Eta beti hola. Eta, bueno, pues hau lotu da, badakigu, azken kanpaina bat dagoela, datorren azaroaren lauan kontseiluak Mhm. deitu duen manifestazio bat, oldarraldia izeneko termino bat, hola, bueno, Bai. ez da invento bat, baina hau izendatzeko erabiltzen ari da kontseilua, eta beste euskalgintzako hainbat beste elkarte eta pertsona eta erakundeak ere bai, eta da, epaitegietatik datorren zerbait, eta, bueno, pues, Mhm. azararen lau hurbilgoela uste dut ingula errepaso bat publikatu, zenbat epai diran, danak aipatu gabe, segurazki, baina zerrenda bat, dozena bateko irtengo zaigu, hau ezin da egin, Bai, ze hau ezin da azkeneko egin. urtean, erdian, halako albiste asko jaso dira, Bai, honen baina inguruan. Euskaldunok bakarrik egiten digu kaso. Eta kasu honetan, hau Vox alderdiaren Salaketa helegite baten bat ondoren. izan zen, Bai. eta egia esan, ze gauza legez kanpo uzten zian Vox alderdiaren webgunean ondo esplikatuta zegoen. Puntu hau, eta puntu hau, eta puntu hau, eta puntu hau. Eta hortikan joan izan gero legea aurkitzera, eta hortikan idazketa, puntu hau, euskeraz, puntu hau, euskeraz, puntu hau, bueno, en fin. Ba horixe. Aktualidadearekin begira, Bai. gauza ez atseginak ari gara kontatzen. Bai, baino gaurko saioan serio jarri gara, baina hauek ere aipatu behar dira, kontatu Bai, behar dira. tarteka, bai. Eta, bueno, beste ritmo bat hartuko du hurrengo albistea. Bai, bueno, pues, aplikazio bat, beste aplikazio bat euskaraz Bai. jolasteko. Mi luze Mhm. jokoarena. Bueno, hau, EITB, Programarekin lotuta dago? bai, EITBek deitu zion, egunean behin jokoa egin duen enpresari, gure enpresari, Mhm. Vale. bueno, pues, ulertzekoa, pixkat, Bai. bueno, aplikazioa jente asko jokatzen, eta, bueno, pues, badabil. Adibide Denboraldi ona honetan zan, ere bai. 55.000 lagun ari astero jokatzen. Hori da. Eta, bueno, pues, adibide horrekin, pues, garatu genuen aplikazio bat, eta eztabaida eta, bueno, eztabaida, garatpen prozesu bat egon da, Bai. produktuaren artean EITB eta Mhm. garatzaileok nola, zer. Eta badaude aplikazioak jokoekin bat doazenak beste lehiaketa askorekin. Bai. Mhm. Adibidez, pasapalabra Espainiako telebistako lehiaketa ezagunena. Bai. Baina aplikazio hori irekitzen duzu, eta da erreprodukzio bat telebistan jokatzen direnen proba desberdinena. Vale. Baina ez dago telebistarekin sinkronizatuta. Hau da, pasapalabran oso ezaguna da, bere azkenengo fasea deitzen duna Bai. roskoa. Mhm. Biribil batean letrekin lotutakoaz definizioak asmatu behar dira. Ba, orduan, zuk irekitzen baduzu aplikazio hori gaur, eta jokatu dezakezu rosko bat, baina ez atzo agertu zana, baizik eta, Bai, bueno, beste bat. puta izan bat urtean dabiltzan, orduan daukate rosko Bai. bilduma izugarri bat daukate, Izugarria, bai, bai. eta erakusten dizuete bat. Mhm. Eta, bueno, hau desberdina da. Ez ditugu erreproduzitu mihiluzeko proba desberdinak, baizik eta mihiluzeko emanaldiarekin zuzenean lotuta dago, eta oraingoz horren azkenengo fasea. Vale. Deitzen, mihiluze irauten dituen 40 minutuetan, Mhm. azkenean hiru bikote jokatzen dute, azkenean bikote bat iristen da azkenengo fase horretara, eta hor dago Bai. emozio gehiena hor dago, Hori da, eta bai. bai edo bai deitzen zaio, Mhm. eta bi proba dira izatez. 11 elementu sailkatu behar dira bai edo ez. Mhm. Bart gauez tokatu zen, Uf, non ikusi atzo. ahaztu zait. Bueno, A eren ber, egun bueno, gogoratzen naiz, zeak, a ber iristen zaigun txibaton bat edo. eh, futboleko atezainak izan zian, Ah, vale, euskal vale. atezainak, eta gipuzkoarrak zein zian, orduan 11 izen, eta batzuk Bai. Gipuzkoan jokatu behar ditu, eta besteak beste. Mhm. Hori da proba bat, eta bestea da, azkenengoan, 11 izen horiek erakutsi, eta horietako bik beste ezaugarri bat daukatela. Urrezko Vale, galdera esate zaio horri. Eta urrezko galderan, izan behartzean, eren egunko horretan, vale. jokalari hauetan zein dira lehen mailan osasunan jokatutakoak. Bai, Iritsi zaigu, Luisjo, gure esan. zuzendariak aipatu digu, euroa zein herrialdetan
zala atzokoa. Egia, Estoniakin ez nuen asmatu nik. Begira, eskerrik Ni, asko. nik ere ez dakizkit erantzunak Hartzen dut aldez aurretik, zuzendaria, hortxe, Bueno, horratik esan dut zuzendaria. begira, ez dakit jokatu zuen aplikazioarekin, baina jokalariek erantzun aldi berean daka norberak galderak esker eskuin moldatzeko eta ikusteko. Orduan, non eta euroak banatzen diran zerean, telebistan guk puntuak banatzen ditugu. Baina, asteko lau jokaldietan, eta gaur da osteguna miluzeko astearen amaiera, ala jokatzen baita, sari bat ere badago, eta orduan dago sailkapen metatu bat, non 1000 eta piko lagun badauden, ja? Baina, bueno, nik ez daukat opziorik, aparte, zuzenere izateke garatzaile batek eramatea zea, baina, bueno, badaude hor izen batzuk, puntuaketan, eta puntuaketan badago ere berdinketak gerta daitezke, eta orduan dago faktore bat aplikazioan kontuna hartzen duna, eta da azkartasuna non eta horrek ez daukan telebistan. Telebistan, egoten dira eztabaidatzen gainera aukera badaukate behar zuzenketa bat egiteko, eta bueno, aplikazioa momentu simplea da, baina badu bere grazia telebistarekin batera egitea, orduan lehengo aste honetan gauero 1500 lagun inguru konektatu dira. Bueno. Ez dakigu mekanika zaila delako edo ulertzeko oraindik puntu batzu falta direlako, baina 1000 inguru jokatu izan dute azkenengo fasea. Ze, bueno, ere ez da joko guztian zehar erabiltzen duzun zerbait, eta orduan mugitu daiteke edo tal, baina bueno, zenbaki politak direla uste dugu, eta bueno, gonbidapena. Hori da, bai. Gonbidapena, probatzeko, eta telebistarekin batera jokatu daitekeen gauza bada, nik uste badukala interes berezi bat. Bai, eta bueno, ez da lehenengo aldia egiten duzuena, miluzeko... Egunean behineko zuzeneko batzuk erintzian, ez? Eta hemen ere badago gainera, taldeak egitea egunean behin bezala, eta orduan sofan dauden artean ere, bat baino gehiago bizi bada etxean, egin daiteke, gaur nire geratu nahiz lehenko, zupaino, zea, konparaketa horiek ere egin daitezke. Goten dira pike horiek, bai, goten dira, bai. Bueno, uste dugu, baduela bere grazia, erabiltzaileen aldetikan, momentu jakin batean juntatu behar dira, eta hori da, zailtasun bat, egunean behinek ez daukana dauzkala 24 ordu, baina, bueno, momentuz pozik gaude, eta, bueno, usteko du, produktora eta ITB ere, egongo diala. Primeran, bueno, miluze joko berria, azkar, mobilan deskargatzeko, aurkitu Google Play edo Apple dendan, hori da. Primeran. Eskerrik asko, Luistxo, albistetxoak gurekin partekatzeagatik, eta hurrengo ostegunera arte, esango dizugu. Hala izango da. Ondo izan. Agur. Agur.